Egunon deneri, ara hemen gira larun bat goiza da eta hemen gira Lekojneko 5 elkartek eskaintzen daukuten kafearen zain. Eta atzoko gau bikainaren ondotik ere ikusten duzen bezala gaur forman gira. Bai hori da, atzo kontzertu guztiak ikusi eta txotxololo sartu gira oialetxetat. Eta aldiz, oartu zizten bezala lagun bat galdutugu bidean, magi ez dakigu nola pastu den. Bai hori da, ez dakigu, agian ez dakigu, mutxiko batekin sartu da edo gure ustez pogoetan lehertua izan da. Ez dakigu. Ea atxemaiten dugun egunean zehar, baina ez dakit bat ere. Bai, hori, kafe bat? Bai. Txaldeon, Donostiako pirata gara, eta hona etorri geha, EHZ-etara laguntza pixka bat ematea. Eta tokatu zaizkigun txandak, izan zian pixka bat ostatu, meion gehien bat brigada berde bezala. Eta boltsak aldatzen eta ibiltzen geha, birtziklatzeko, meion gehien bat tokatu zaiguna da pixka bat marroia. Dala komunak garbitzea. Dena ekologikoa da eta hori dana, eta horri biltzen geha, baldeak atera, hor dagoen gauza organiko guzti hortikan sailkatzea eta berrize garbitzen. Dana garbitzen, berrize zikintzeko. Eta hori da gehien gure lana. Azkar egiten da, beraz, gero bertxotaz eta disfrutatzeko aukera badago. Ondo, pozik gaude, ez? Oso pozik gaude. Inspirazioa mozten daut justu. Bai, deprimarazten nu gehiago. Eni poesia inspiratzen daut, pentsatzen dut itxasontzi bati joaiten itxasoan nola. Eta ez dut bukatu hau eta ikalmatzen zira. Joaiten arrazoin duzu, bergauza inspiratu zatan hastap denean. Arrangura, baitakiko ze bilakatuko den aro hori eta etxean takiko.
nola iraunen dugun. Ni beldurra. Bai, ere basua galtzeko berdu dut. Bai. Ni erotasuna gauzak sentzu guztietan. Aizea, libertatea. Ez gauza handik hor, Espero ez dutela deus ez estatuko. Be, dira festivalaren gorra beharrak. Askatasuna. Bazen apez bat egun batez, eta bere komitari emaiten zakon gazna eta ogia jateko, gazna fini eta berriz hartzen gazna ogia finitzeko, eta ogia fini eta berriz hartzen ogia gazna finitzeko, eta hola aizen jaten, eta momentu batez apezak, merde ez dut gazna ikukanen etxean afaltzeko gero, berrako zeita asmatu, utz dezan behingoz gazna hori eta bakian eman dezan. Eta holako batia lehtenako, errak pekian eta bakika gazna horrek mututzeik, ba baia, egiauka, ba hartzenat gaineatekoa, ene mazteari berrako ateman. Bueno, hau da, tipo normal batena parakaideserik nahi duela salto egin. Eta, bueno, igotzen da abioian, salto egiten du parakaidasean, eta, bueno, saltoaren erdian konturatzen da, aztu egin zaiola jaztea, parakaidasa. Orduan, haidean dagoela pentsatzen du, ai, ama, ederra egin diat, haze zarta hartu berdiatena lurra jotzerakoan. Eta, bueno, badoa bera, gutxi faltat, ai, ama, nik egin berdiat tortila lurra jotzerakoan, eta badoa kezkatuta, bere eriotza prestatzen. Eta bada metro bat falta zaiola lurra iristeko, zazaten du, bueno, hemen ningan salto erra ziten nire eta etxeit ezerri pasako. Eta listo, hori da. Lipa, nahizuzu? A ber, Juan Cristian eta pilota partida oso txarto egon dugu. Eta abelek gibiletik zindu ezkerrarekin eta baditu zaitasunak, ezta? Ba, tio, venga, mira, ba, ikusten, ongo bat. Bai, ba, mire eskerre eta hainitz eta mire esker. EHZ ez dela McDonald's, hemen ez dugu kakaiaten, begiraztean burger bikainak ditugun jateko. Goazen orain txegidan, erreportai bat ikustera. Honegin festivalean! Beraz, hemen EHZ-etako sukaldean gira, beraz hemen dira prestatuak, ikusten duzen bezala, badira plater kombinatuak, hamburgesak, badira taloak denetarik, iruitzez biologikoa, lokala eta zinetz soragarria. Beraz, hor gaindi hurbilduko gira, ikusteko zein diren altxor honen sekretua. Beraz, Maider Duginekin gira, egunon. Esplika iguzu nola antolatzen zirezten olako ekitaldi bat entzat? Bai hor, badu bi urte beraz festivalarekin badugula itzordu bat Idoki eta Ble elkartek antolatzen dugu beraz janari xoko hau egunekoa. Eta hori da kalitatezko eta Idoki beraz eta ekologiko janaria biologikoa proposatzeko standa. Beraz, be urtean zehar badugu bai Idokin eta bai Blen langile batzu ari direnak hortan pixka bat lanean, besteak beste. Eta beraz, partaidetzan EHZ-etako antolatzaileekin, janari taldeko antolatzaileekin, muntatzen ditugu bai eskaintza, zer emanen dugun jateko, eta gero bai lotura manatzeko eta prestarazteko laborariak. Bo, benik untsatx maiten dut egiten dena hemen, zenta janari lokala da, eta ibilarazten ditu hemengo komertzioak. Eta bestalde biziki hona da, eta badakigu zer jaten dugun, zer. Eta olako festivala batean egokia iduritzen zait.
EHZ-aren bigarren eguna, gure inkestak beti segitzen du. Gaurkoan, komunak eta dutxak begiratuko ditugu. Gaur ekainak 28 sexu askapenerako eguna. Nok erranen zuen hemen EHZ-etan guetekoekin topatuko ginenik, guet Gasteizko emakume taldea hemen zuzenean desafio bikain bat egiteko. Beraz, zuentzat desafio bikaina, bi taldetan ezagiko zizte, 5 minutu kanen dituzue, sorkuntza bat egiteko. Sorkuntza bat, beraz pertsonak erabili, objektuak nahi duzuena, zuen irudimena aske utzi, eta animo neskak! Gu Bularralde taldeak gea, eta gu artelana itzigarri dinamikoa dela, ordin kasu egitzie. Bularralde! Gu Alualde gara, Alualdetik gatoz, eta gure usaina gustatzen zaigu. Berdeu pertsonakin marrazki bat. Euskara zuletzean dezue. Lagunduko hor marrazki bat inberdeu. Punta guzian eritzen. Hemen bi. Aber, etorri nerekin. Hola, oizu. Zu honen azpilen. Nahi dezuna. Zabalo! Hor. Moitu! Bueno, guk klitori bat indeu, eta hau da moderna baten klitoria nahi indun neskie, eta hoin galdeko jau abertze sentitzean moderna baten klitoria izan da. Boa, pila bat disfrutatu dut. Baina, bueno, denak mutiak ziren, baina, aldamenekoak. Atzo, ikusi dizik azkenko EHZ-etan zela kabaretik, eta ziru bat emaitatu eta jarri sekzista eta machista zitaikut. Eta, jamini bat salatu nahi dintzen, beste bokazio modelo bat. ¡Para Bularralde! ¡Para! ¡Bularralde! Atero txaparrutia, Fridaren bigotia, Aretxek ez dauka preso klitoria. Aretxek ez dauka preso klitoria.
Samira, je fais partie de la bascule. Donc le collectif de la bascule, c'est un collectif de nouveau cirque. Moi, au sein de ce collectif, je m'occupe de la production, de la diffusion et accessoirement en tournée, je fais la régie son. Voilà. Et du coup, le collectif de la bascule, ça a 3 ans. C'est une compagnie qui est née il y a 3 ans, qui est sortie du Centre national des arts du cirque. À l'issue de cette école, il y a eu la création de ce premier spectacle que vous allez voir aujourd'hui, qui s'appelle Rien n'est moins sûr, mais c'est une piste. C'est une création collective qu'on a créée pour la rue et qu'on a créée avec ce dispositif qui est le plancher en circulaire et les gradins, donc on joue exclusivement en extérieur. On s'est baladé un petit peu, on a profité un peu des concerts hier soir, on est allé assister au débat cet après-midi. Ouais, c'est plutôt pas mal, on est arrivé, on a pris le temps de profiter un petit peu du festival et c'est un très très beau festival. C'est très agréable de jouer dans un lieu sans aucune publicité visuelle. Si j'ai un gros chapeau à tirer au festival, c'est vraiment ça. Il n'y a aucune pollution visuelle et c'est vraiment agréable. Et puis l'équipe est vraiment chouette, les bénévoles sont au top. C'est un beau projet, on sent que c'est un vrai projet aussi d'amis et de personnes qui y croient. C'est vraiment plaisant. De la part du collectif de la bascule, là, ils sont en train de s'entraîner, du coup je parle en leur nom, mais un sincère Mileshka à toute l'équipe du festival et plus largement à tous les Basques avec lesquels on a pu travailler. C'est toujours un accueil vraiment agréable. Voilà. Ate ohitura zaharrak berritzeko asmoz, ez gaude oso aberaz diruz, ez da ere oinetakoz, baina ez da risano gabiltza, ta kantan nahi dugu gogoz.